lasaiago sentitzeko tresna baliagarria izan daiteke yoga egitea eta disiplina honen zaleak getxon batu dira aurrenekoz munduko yoga eguna ospatzeko. Pertsona inguru bildu bira getxon isiltasuna eta kontzentrazioa eskatzen dituen ariketak egiteko. Ordu betez, forma ezberdinak marraztu dituzte gorputzarekin, beti ere irakaslearen aginduei jarraituz. Jende asko elkartu gara, jende ezberdina, elkar ezagutzen ez geranak eta puntu hau da, topagune puntu bat. Geroztik, egunean 3 aldiz egiten du yoga eta bizitza aldatu zitzaiola dio, bere barneko mundu magikoaren atea zabaldu zuen. Gorputz eta adimenaren arteko harremana lantzen duen bizimodua. Muskizen agertutako lehergailu morduaren zati bat lehertarazi egin du ertzaintzak aste honetan, ikusi. Gerretan erabilitako 500 bat pieza atzeman zituen poliziak, 60 batek zeukaten karga oraindik eta hoiek indargabetzen ari dira pixkanaka. Alfredo Irusta txirrindulari ohiari aurkitutako material gehiena txatarrarako geratu da. Oso bereziak diren pieza bakan batzuk baino ez dira gordeko, ertzaintzako artestilarien museoan gordeko dira. Estatu Batuetan itxiko dugu kiroltartea Ipar Karolinan hain zuzen. Bertan jokatzen ari baita, Estatu Batuetako golf irekia urteko 2. majorra. Liderra da, ibilbidea 65 kolperekin amaitu eta gero, 5 parearen azpitik. 4 golflari ditu, 3 kolpera, atzetik. Eta oraingoz, hauxe da, gure azken irudia, arratsaldeko 8:30 itzuliko gara. Ordurarte ondo izan, gero arte.